egunon. Hiru urte eta erdi igaro dira haieteko nazioarteko bake konferentziatik. Eta atzera begiratuta, egun agertoki politikoan oraindik konpondu beharreko gai garrantzitsuak badaude ere. Alde nabarmena antzematen da garai hartakoarekin parekatuta. Zalantzari gabe, ordutik ona, markatu uneri, uneri garrantzitsuena aieteko konferentziatik hiru egunera eta erakundeak jarduera armatua behin betirako bertan bera usteko erabakia iragarri zuenean bizi izan genuen. Nazioarteko ordezkariek argitara emandako adierazpenean aurreneko puntu gisa kokatutako eskakizunari bide emanez. Tamalez, aieteko ibilbide horriaren gainontzeko puntuetan Ez da, urrats praktiko horik eman eta Espainia, zein Frantziako gobernuen aldetik jarrera itxia eta ostopaitzailea pairatu dugu. Gainera, Euskal Gatazka politikoaren ondorioi dagokienean, bereziki, anker eta temati aretu dira. Giza eskubideen bortzaketa larria dakarten politikak sustatzen eta areagotzen. Baina ez da atzera begiratzeko edota geldirik egoteko unea. Euskal Herria bildu, garai politiko berriarekiko atxikimendutik eta gatazkaren konponbidea zein bakearekiko konpromisotik urratz berri bat ematera doa. Momentua baita jarrerak argitu eta kontrastatzeko. Gure herriak behar duen adostasunera iristeko. Norabide horretan, nork bere posizioa zehaztea ezinbestekoa da. Eta beraz, agiri honetan gatazka politikoaren ondorioei dagokienean, gure ustez, zer bide jorratu daitekeen marrastuko dugu Euskal Herria, Euskal Herria bilduren posizio propio bezala, eta beti ere, erdietxi beharko liratekeen adostasun partekatuetarako gure ikusmolde irekia eskainiz. La propuesta que hoy presentamos La vía vasca hacia la paz es un desarrollo de la iniciativa Euskal-Videa, la invitación de Euskal Herria-Bildu a recorrer un camino propio para la soberanía vasca en todos sus sentidos. Con ella y desde la misma filosofía, pretendemos dibujar un itinerario factible para la resolución de las consecuencias del conflicto político vasco. La hoja de ruta. Está conformada desde cuatro carriles, trazados en correspondencia con las cuatro cuestiones fundamentales relativas a las consecuencias del conflicto: víctimas, presos, desarme y desmilitarización. Gai bakoitzak bere trataera propio eta zehatza behar du. Hala ere, lauek elkarren arteko harreman zuzena izanagatik osotasunean hartu behar dira gure ustez bide horri bakar bezala. Aletu, ditzagun lau erreioiek. Biktimak eta memoria. Gure iraganari buruzko egia esagutzea jartzen dugu helburutzat. Horrela, gure torkizuna eraiki ahal izateko. Egia esagutu nahi dugu, hori izango delako, biktima guztien aitortzarako eta erreparaziorako onarria. En esta cuestión las propuestas son elaborar una base de datos sobre vulneraciones de derechos humanos para documentar la memoria, constituir una comisión de la verdad, memoria crítica del pasado y el reconocimiento del daño causado por todos los agentes políticos y apuesta por un relato diverso conforme a la realidad de la sociedad vasca. zigor eta espetxe politika eta ieslarien itzulera. Arrazoi politikoetatik espetxean edo iesean dauden pertsona guztien etxeratzea da gure helburua. Egoera honetan dauden herritarrak dauden bitartean ezin baita normalizaziorik izan. Espetxe politikan eta legetan dauden salbuespen, salbuespeneko egoera guztiekin amaitu behar dela uste dugu. Presoek bairatzen dituzten eskubide urraketa guztiekin amaitu behar da. Eta guzti guztiak zabailako eta iruneko espetxetara ekarri behar dituzte. Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroko Foru Erkidegoko gobernuek espetxe politikaren alorreko eskumenak izatearen alde egiten dugu. Horrek presoak Echeracheco, proceso Ari, Lagunduco, Diolaco. Proponemos asimismo un plan de escarcelación condicional anticipada, que suponga en el tiempo la puesta en libertad escalonada de todos los presos y presas. Estos deberán afirmar su compromiso con la paz y la no utilización de la violencia y reconocer el daño causado por su actuación. En el caso de los refugiados, reclamaremos una legislación específica para el retorno. Armagabetzea. Armagabetzeari dagokionean, etaren armategien desuestatzearen bidez burutzea jotzen dugu helburutzat. Armategien sigilatze eta egiaztatze prozesua ahalik eta azkarren egin behar da. Alik eta babes eta zilegitasun sozial, politiko eta instituzional zabalena izango duen armagabetzerako nazioarteko batzordea eratzea proposatzen dugu. Batzorde hori izan behar da, hain zuzen ere, armategiak deusestatzeko prozesua kontrolatuko duena eta prozesu hori arrazoizko epe batean gauzatzea albidetuko duena. Nos fijamos como objetivo el desarme mediante la destrucción de los arsenales de ETA. Apostamos por el sellado y verificado de arsenales a la mayor brevedad, crear una Comisión Internacional de Desarme con máxima cobertura social y gubernamental y que sea esta comisión quien controle el proceso de destrucción de los arsenales en un tiempo prudencial. Desmilitarización. estatuko segurtasun indarrak modu mailakatuan erretiratzeko plangintza egitea proposatzen dugu. Plangintza horretan ezarritako irizpideak gazteizko eta iruneko parlamentuek onartu beharko lituzkete. Eta Madrilekin adostua izan beharko da. Euskal Herriko polizia kidegoek hartuko lukete beraien gain herritarren babes eta zerbitzu lana. Era berean, horien kontrol sozialerako mekanismoak sortzea proposatzen dugu. Giza eskubideen babesa eta izaera politikoko jarduera polizialarekin amaitzen dela bermatzeko. Hauek dira gaur iritzi publikoari aurkesten dizkiogun proposamenaren hildo nagusiak. Honen bidez, Euskal Herria Bilduk duen posizioa finkatzen dugu. Gure ustez, bere edukiek bide erreala eta justua eskaintzen dute eta gure herriaren errealitatearekin bat datorren proposamen bideragarria da. Gai honetan modu eraikitzailean aritzea bilatzen dugu. En materia de paz y respeto a derechos individuales y colectivos, nada bueno podemos esperar de los gobiernos de Madrid. Y es, por tanto, a la ciudadanía vasca a quien corresponde acordar la normalización social y política del país. Euskal Herria Bildu plantea medidas lógicas, ajustadas a la realidad del país y las aspiraciones mayoritarias de la ciudadanía vasca. Proponemos medidas que pueden ser acordadas si existe voluntad política para ello.